teknologia berrien onurak eta arriskoak. Gure seme-alabak gero eta dituago daude eskuetan tabletak, smartphoneak eta antzeko gaiak denetarako erabiltzea. Baina erabilera egoki bati begira, irakasleek eta gurasoek sekulako erronka daukate txiki-txikitatik. Ikasle edo seme-alaba horiek gaitasun digitaletan trebatzen. Adibidez, orain dela gutxi, irakasle bat hil eta 4 ikasle zauritu zituen Bartzelonako 13 urteko gazte batek. Horrelako gauzengatik erabaki zuen eraso hori egitera, gehien bat The Walking Dead ikusteagatik. Bere Facebookean ateratzen ziren argazki harrigarriak. Soziedade aktualean gure bizitza asko aldatu da, teknologia berrien ondorioz. Herrialde garatuetan, azkeneko urteetan, telebista garrantzitsuenetariko bat izan da. Modu honetan dosia oso handia izan da. Telebista izan da teknologiari garatuena, nahiz eta bideojokoak eta ordenagailuak ere lehen mailakoak izan. Gusta seguro,